Arratsaldeon Hendaiatik berehala Siberuraino goaz udauntan Ligetxko plakariak pastorala izan dugu eta berehala momentu hoberenak eskainiko ditugu. Turismo solasa ere bai, Espainiako bisitarien kopurua doi bat emendatu baita udauntan hemen Ipar Euskal Herrian, behar bada beroaldiaren eragina. Baina hemen Lapurdiko kostaldean dutxarik ez dute aurkituko, itsasotik ateratzean gorputza garbitzeko, zenbait herritarrek sinadura bilketa egin dute, jadanik 5.000 sinadura, baina hautetsiek ezetz diote. Jorre Bidegain. Uda honetan eztabaida piztu eta pizten jarraitzen duen gaia hondartzetako dutxen etxiera da. Jakin behar da 2022ko idortearen eraginez, Lapurdiko kostaldeko herriko etxeek hondartzetako dutxak estea erabaki zutela, eta geroztik horrela segitzen dute. Ikusten dugu aldaketa klimatikoa badela eta aldaketa klimatiko hori egokitu behar dela eta egokitzapen hori dela ere uraren kontsumoa behititzea eta lehen gauza da hondartzetako dutxak kentzea, pentsatzen baita dutxoiek ez dira ezinbestekoak hondartzetaz profitatu ahal izaiteko. Hondartzetako dutxen etxeraren erabakia ura urrezteko xedez Euskal Elkargoak plantan emandako estrategiaren parte da. Eta urte bakarra pasa bada ere ondorioak adierazgarriak dira. Emaitzak oso garbiak dira, jakin behar da udako sasoik klasiko batean, Zibrukoekiko hondartzetako dutxek, piscina olimpiko baten volumena kontsumitzen zutela urari dagokionean. Ez ditugu egiten folklorearen zat edo egiten dugu badelako aldaketa klimatiko bat eta gure ur errekurtsoak urritzen ari dira eta haintzin ikusten penak dira, hemendik 2020ra, hau da hemendik 15 urtera, gure errekurtsoak 130 bitikotuko dira, beraz lehen pausua dutxa dira, baina bihar beste pausu batzuk emarko dira, dutxena ez baita nahiko izan enoske. Erabiltzaile batzuk ulertu badute ere beste batzuei atarrabiako emazte honi bezala oso gaizki iruditzen zaio. Oroitaraziz, zerga desente ordaintzen dituztela Hendaiako hiria. Turista honek aldiz ura urrezteko baldin bada eta garaiek hala eskatzen badute, erabakia ulertzen duela dio. Oro har, Euskal Elkargoaren ura urrezteko planari esker, 1 milioi bat ur metro kubikoa urreztuak izan dira. Herriko etxeek etorkizunari begira dutxak etxeak mantentzea aurreikusten dute. Ez da jasoiek aldatzeko, bereziki, azken batean naturak horretaraziko digurako, kontsumo hori zaindu imak dela, jakin bada 2022ko udan, ura ukandugu gure iturrietan, bukaera arte, baina gutxigatik, Ziburun eta beste egietan ura ez dugu moztu. Jakin bada, barnekaldeko egi batzuetan, ura boteietan ekarri dela 2022an. Hemendik aintzinara manden diren politika publiko guziak urari daukionean, izanen dira gure errekotxak optimizatzeko politikak izanen dira. Dutxa beraz, etxean izan beharko da. Ipar Euskal Herrian bisitarien kopurua 2% apaldu da udauntan eta oroar gutiago kontsumitzen dute. Espainiaren kopurua aldiz doidoia emendatu da 1%. Espainiako eta Europako hegoaldeko beroaldien eragin zuzena izan liteke eta bai, gero eta jende gehiagok egonaldi freskoak hautatzen ditu. Ipar Euskal Herrian ere bero egin du tarteka udauntan, baina bertze lurralde frangota baino hainitzez gutiago. Venimos de Zaragoza. De cerca de Barcelona. De Guadalajara, México. Venimos de Coahuila, de México. Gure asmoa da Donibane Loitzuneko kanpin baten aste bat pasatzia eta pentsatu dugu, investigatzia pizka eta berzen moduz playa hau eta... Toki askotan bero egiten duenez, Lapurdiko kostaldea gero eta erakargarriagoa da. Es cambiar de aires en poco tiempo. Oporrak pasatzeko tokia eguraldiaren arabera hautatzen da, fresko egiten duen lekuen artean. Eso por supuesto, sí. Estábamos teniendo muchísimos días de calor. Katalanunek begionez ikusten du tarteka beroki bat jantzi behar izatea miarritzen, beren herrian beroegi egiten baitu maiz. Mexikarunek Espainiako hegoalderat joan behar zuen, azkenean Lapurdirat, nahi bezala ibiltzeko giro atseginean beroalditik urruna. Principalmente nuestro viaje era hacia el sur. Y cuando nos dijeron que iba a estar muy caliente, cambiamos. Y la verdad que estamos encantados.
Baina bai, entzuten dena herrixan da, jendia arajun eta ondo, baina egosi, bai, egosi egiten direla hor Mediterráneo aldean da. Yo ya lo de Levante, eso, la verdad que yo creo que está obsoleto. Galicia me encanta también, mucho Galicia, he estado en Galicia. Asturias eta Kantabrian ere emendatze bera sumatzen dute, gero eta turista gehiago, aldaketa handia, gero eta erosketa gehiago ere Espainiako hegoaldean baino hainitzez gehiago. Patxi gida turistikoa da eta ongi ikusten du aldaketa. Y estamos trabajando un turismo de calidad, que es lo que creo que necesitamos, no de masa, sino de calidad. Que el aire acondicionado lo tenemos en la calle, no en las casas, ¿no? Etxe bizitza erostea, egiazko buru haustea den lurralde honetan gero eta gehiagok zera galdetzen dute, ea berotzeak kalte eta traba gehiago eraginen ote dituen. Uda honek utzi digun momentu gogoangarrienetako bat Gamerez Zigako pastoralarena izan da. Euskal kulturaren hitzordu nagusietakoa, aurten Ligets koblakariak izeneko ikusgarria taularatu dute. Luis eta Madalena Liget txanoiarreba larraintarren bizia kontatu du Beñat Larrori idazleak, Zuberoako bertsolaritza ere aipaturik. Pastoren bat klasiko bat dela, egan berdik Luis Liget koblakai bertsolai bat zela, ben ezian gerla gizon, ordin, ez duk hamarmila gerla, atzamandiat bardin gorrien eta urdinen kutsatzeko pada, bena bai, egin bat klasiko eta hor duk errandiat deja, mena koblaka edo bertsolai ritzen aipatzeko inbea eta nahi, asibeuan speita hein horta azkar, ordin ez duk justo Luis Liget, duk Luis Liget, ordinko bertsolariak, ordinko koblakaiak zentako deja gertu dien geho hogei iren mentian. Luis Ligetxen izena aldarrikatzeko modua ere izan da, oian beltzean edota boneta eta txapela kantuen egilea. Txapela baduk bena, ahin barnekua, nun etzidu boneta, euskal herrikua. Hoi pentsatzen jat, Bayunatik Bilboat Emanuelek gaiten zin bezala kantatzen dela, eta ezagutzen dela, bena nurek badaki Luis Ligetxen kantoia dela hoi, ez txatuste jentehanik. Hain epoka markatudik, mena geho, zentuduk goizik, berrogei urtetan, gerla bat heltutuk ondotik, eta horrek amini bat dena ebakidik. Etxahunen maixua zia ebai, eta etxahunek amini bat lekia hartudik. Lehen aldiz idatzi du Pastorela Larrorik, eta lehen aldiz zuzendu du Xantiana Etxebestek. Hoi duk, ustez, bazterotan ikasi dutala, aitzineko lanan ikasi dutala, ikerketa heli bat egin behitut, geotransmisio lanin ebai, heikin lan egitia, memento partekatzia, Pastor Ondoko besten egitia, horro, otan plaze hartu. Geokuntre alte beti bada iritze maiteko pada, eta horri zabalik behin gintzen, problemaik bate, mundu behatu behar da, eta geho nik nintren ordin ene lana egin dut. Pastoral hau zertako importanta den, jakusteko beherri tipi batek ebai lortzen ahaldila besten gija, maule urdinar eta hoien gizan lortzen ahaldila, herri tipi batek. Eta pastoala, sibeun kulturen biziazteko eta euskaen biziazteko, ustez beharrezkoa den tresna baduk. Taula gainean aldiz, 80 arizale, Gamerez Zigako bizizaletarik kasik denak. Pastoralak dinamika ederra sortu duela segurtatu dute. Herritaren habu ezagutzeko, familiaekin aitzeko eta kultura euska aitzina jabilteko. Esperientzia hona izan duzu eta herritarekin harremanak sortutitzugu eta kuziekin aitzia eta familiaekin. Bazuen jente sumait ez genizun usu ikusten eta hor hastioz ikusten titzuk ordin untsa duzu. Ni izigarri lakititu nuzu eta ez nizun hola pentsatuko hainuntza izan entzela. Eta ikusleak loriaturik, milaka lagunek ez dute hitzordua galdu nahi izan. Pastoalan ikusteko.
Urtoz bezala, hoike bai. Aspaldiko urtetan etortzen gira Xuberorat, Basen Afarrotik, pastoraren ikusterat. Egun eder baten pasatzeko eta badakigu hemen hiru horrenez izango dela memento biziki eder bat. Urte guziz? Urte guziz. Bai. Herrien sustengatzeko. Herrieren giroa, egiten duten lana, ezagutzen dugun historioa. Eta kulturarentzat. Kulturarentzat baita ere, bai, biztan da. Ebenko zerbait baita jadanik eta ez dakit bizitzen dizugu odolian da. Hor dezak ligetz da, ligetz lagainen sortzuk da. Tradizioa hauek Siberuan pastoraletat jitea. Eta ginean Salvador pastorala biek, Algreni Salvador eta haua ondokoa. Bien artean. Eta geroztik tradizioa hauek Siberuko jei kamienaduk pastorala. Eta hoi berdiak ahaloz atxiki teatro da gau. Baliodik eben kontserbatzea. Arrakasta gutxe izan da beraz, Ligetx koblakariak pastorala. Gaurko saioa pastoraleko kantore eder batekin bukatuko dugu. Bihar arte! Moskua